Arainek eta zuaitzek elkarren antza dute. Galerak zehazten du gure garaia. Artetaren muralari begira geratu nintzen luzaroan Bilboko Arte Eder Museoan pentsakor. Muraleko irudi bat begira, atzeatzean dago, soinurrolarean ostean, eskubiko aldera, 3 neska mutil daude. Aurretik mutila doa. Eskuekin panderoa jotzeko keinua egiten du. Erdiko neskak bizkarra ukitzen dio mutilari. Neska hori besarkatu egiten du atzetik beste neskato batek kokotsa haren sorbaldaren gainean jarrita. Erdiko neskaren gan jarri dut areta, uzkurtuta dago, lotsati begiratzen dio ikusleari. Bera da, kuadroko irudien artean gazteena zalantzarik gabe. Ez dakit amari sinetsi behar diodan. Ez dakit hau ere ez den izango beste alegiazko historio bat. Ez dakit aitona Liboriok gezurra esanote zion amari museroa egin zuten bizita hartan. Kontua da amonia ana, zela hura esan ziola aitonak gure amari. Ez esateko inori, baina sekretu hori parketakatu naizela zuela berarekin. Huraxe da amona ana gazte agertzen den irudi bakarra, gazte eta zoriontsu. Etxean dauden argazkiak berranduxeago aterratakoak ziren, nekea nabari zitzaion begietan eta ilea urdintzen hasia. Baina Bastidaren etxeko muralean ez zituen 14 urte ere izango, bizitza osoa zuen aurretik.